Liburua Euskararen kate hautsiak, hizkuntza zapalkuntzaren memoria. Euskal Memoria Fundazioak haren enkarguz egindako lan bada, horren fundazioak urtero argitaratzen du gizantako liburu bat, marrula. Euskal Memoria Fundazioaren asmoa da, Euskal Herriaren oroimen historikoa berreskuratzea, bere arlo ezberdinetan. Hau laugarrena da, horretik egin zituen bate frankismoaren ingurukoa, beste bat represioaren ingurukoa, tortura eta laugarrena euskara izan zen. Horren fundazioak egin zuen hausnarketa izan zen, euskararen zapalkuntza ez da hori asoa, badaude handietan zipristi batzuk eta lan batzuk eta bazauden, esateratako Mari Torraldairen libro negro de euskara, gaur izango da zurezki ezagunena. Gero, ikundi izagirek egin zuen autopsiarako frogak eta artikuluak ere bai, handamen zehozer bat zegoan, zindasan deusatze honik, baina lan monografiko bat edo unibertsitateko tesi bat edo olako zehozer guk behintzat ezin nuen ezautzen. Horren idea izan zen, guazen guk horrekarpen bat egitera, pentsatu gabe hau denik lan definitiboa gaiotan, hau ez da bukatu, hemen badago ekarpen bat eta hau osatu diteke noski, baina gutxienez pentsatu zuen guazen gai hori heltzera eta gure ekarpena egitera. Horren, nolakoak izaten dira memoriaren fundazioen liburuak, marrulak, gai honi ekin zitzaion, eta, enkarguz nik idatzi nuen, baina esan barra daukat, hau nik beti esan dut ariketa kolektiboa dela, niri egokitu zaite idazketa egitea, baina, atal batzutan, kolaborazio batzuk idazten lagun hori gote beste batzuk, eta batez ere, eta hori beti ezpimarratu nahi izaten dut, badago atal bat, eta da, herritarren lekukotasuna jasotzen dituena, oso garrantzitsua, hain zuzen ere, horrek erakusten duelago zapalkuntza ez zaiola hizkuntzari gertatu. Euskaldunei gertatu zaio Euskalari baino gehiago. Pertsonei, aurpegi dutenak eta izena ebizenak dituztenak. Horrengo, hori hemen nahita ez sartu nahi ginen, erakusteko gertatu beran norbaitik gertatu zaiola, ez dena gertara abstrakto bat hor nonbait gertatu nena. Hori erakutsi nahi ginen eta hortarako ezinbestekoa izan da, batez ere hiru iturri izan ditugu, ahotsak.com, hori interneten baduka gune bat, eta oso interesgarria da, ez bakarrik euskararen kontuekin. Bestela ere bai, grabaketa pila bat, eta hori konsultatu bitezke, eta horren haiek utzi ziguten bere zetik ateratzen. Nafarroan Labrit Eusko Kultur erakundeak utzi zigun bere datu basean erakatzen, bilatu genituen lekukotasunak, ikusi eta zidatuta zea. Eta iparraldean Euskal Kultur erakundeak ere utzi zigun bere materiala. Eta horri esker, osatu ginen atal hau, liburu honetan ezinbestekoa. Liburu bera osatzea hau gabe, galituko ditzake oso erren. Honek erakusten delako, pertsona hauek kontatzen duen, ze pasatu zaien, eta bakoitzari izan duen bizipena, ezta? Horren, hori ere bai, horregatik nik esaten bai idatzi nik, baina ariketa kolektibo bat ere izan dela. Titulua Euskararen kate hautsiak, lan desente zen gion titulua aukeratzeko, horako zerrenda bat egin ginen, eta hortik hau aukeratu kontu batengatik. Eta da, liburu honetan bi ari nagusi dauzka liburu honek. Bat, ezagun izake, hizkuntza zapalkuntzaren memoria, alegia kontatzea, Euskararen zapalkuntza nolako izan den, hori egiteko kronika kontakizuna, alderdi mingotx hori ez da, gero bestetik ere kontatu nahi ginen beste gozat eta oso ezberdina dena. Eta da, zapalkuntzazko testu inguru horretan nola Euskal Herriak, Euskaldunek edo Euskaltzalek jakin izan zuten mugimendu bat altxatzen horri aurre noziona. Euskalgintzaren, aurrekaria izan den guzti hori. Horren bi gauz kontatu nahi genituen eta biak oso tankera ezberdinekoak titulu bakarra behar ginen, eta horren honek ustez behintzat biak biltzen ditu. Esan ditulako Euskararen kate hautsiak. Euskararen kate hautsi da, hor dokumentaren esaten bezala, momentu batzutan eta toki batzutan hautsi egin da, eta euskara galdu da, esate bateako. Baina bestaldetik ere, Euskaldunok jakin izan dugu batzutan, Euskara lotuta zeukaten kate horiek hausten. Horren bi esan nahi dauzka, biak oso ezberdinak, eta liburua bera hori da, bi gauzoi kontatzeko alegina, utxinez. Parte handiena da Euskararen zapalkuntzaren kronika hori da atal nagusia, baina bestak ere badauka beste zati garrantzitsu bat, nahiz eta sintesi bat izan. Laburpena egindare, bila horreko liburu alatatzeko. Hor bi historia gehiago egiten badaude hor kontatzeko. Gero liburuan osagai ezberdin dauzka, kronika batzuk, lekukotasunak, kolaborazioak, gogoeta, kronologia, pixat denetik ez da novela bat, ez da hoben irakurri ditekeen liburuak bikilu pisatzen dutulako, hartu eta tarteka
atalkara nahi baldin bada konsultatzeko, edo gutxinez, ekarpena horre egina dago. Noski, ez da Euskararen historia, Euskal historiak beste gauza asko bauzka kontatzeko, baino anaiagoak ere bai, baina kasu honetan oso zentratuta dago eta hori da bilatu nahi ginena Euskararen zapalkuntza, hori kontatu nahi ginen. Hori gertatu da, bazen kontatzera nola gertatu den, edo gutxinez egin hori egitera. Eta, ja pixka bat, liburuak berak laburtu gabe, zesatzen den, baina idea batzuk ekartzeko, guk gauz bat ikusi duna, ez du deskubritu, evidenta da, baina hemen azpimarratu nahi izan duna, Euskararen zapalkuntza askotan esaten denen, segitun etortzen zen burura, bai, frankismoa. Eta bai, frankismoa izan da, Euskararen zapalkuntzaren garairik gordinena eta esageratu nahi baldin bada. Oso biztakoa, oso basatia, oso zakarra, eta denok ezautzen duguna eta oso gutxik ukatzen dutena. Baina Euskararen zapalkuntza hori baino askoz leheno hasi zen, dokumentaren esaten da. Frankismoa bukatu zen, eta horrenik kontu ez da bukatu. Horretik ere gari du irudiretan, hori dela, zortzigarren mendeko esaldi bat, ilustratzeko garigatan ere bazten dela. Beste da 2003 urtekoa Euskaldun egunkari etxizuten, gure ustez zapalkuntzaren klabe hortan kokatzen da. Eta, gaur den egunean, Ziburuko ikastolan, hango horrak eraikin prefabrikatu batutan, eta argiri ikasten ari dira. Horron, zezen dut horrekin, aspaldi hasitako kontua da, frankismoa pasatzen, eta gaur egun 2004 urtean horretik ez da dutu. Horren da, gure zoritxarrerako, konstante historiko bat, gure historian beti gurekin batera etorri den gauza. Ez gauzakarren, baina gertakarri bat. Beste gauzat azpimarratzea gustatzen zaiguna da, Euskararen zapalkuntza hori gertatu itekela modu ezberdinetan. Eta modu simple batean esateko, bat izan horitzake disimulurik gabeko Euskararen zapalkuntza, eta bestea izan diteke beste eredu bat, pixkat Euskararen zapalkuntza askoz diskretoagoa. Disimulurik gabeko hori, hemen ikusten dena, ez? Kide espainol, hola espainol, holako kartelak Franco garaian, gerra garaian eta milaka jarri ziren, eta hori da frankismoaren eredua, ez? Esan zuten argi eta garbi, deus diskutatu gabe, Euskara desakara galtzen behar da, hemen hizkuntza bakarra dago, eta nazio bat, eta gugora, eta espainola, eta kitxo. Horren utzi zuten etxeko zokoan egoten Euskarari, baina, erabateko egurra, erabateko astindua Euskarari. Hori zuten gordenai, esaten zuten, egin zuten, eta erabili zituzten, bere eskura zeuden, baliabide guzti, fronte guztitan egin zuten errepresio horri, eta hori ukatzea ere nahiko zari da. Baina horren ondoan, badago beste eredu bat, eta gara da, esan horrek erakusten duena ez, ez mendekoa da, baina, balio du beste gari batzutako ere. Eta, esaldi horretan esaten da ez, que se note el efecto sin que se note el cuidado, alegia. Euskara zapalduko du, baina ez da pistako gozat izango, ez da nabarituko, baina ondorioa bai. Horren politika hori ere erabili izan da, gozak modu eskertu geninez, eta behar bada, 20. mendean, liburunek egin bat 20. mendea azten. Euskararen historia osari eman dio nolaiteko errepasoa, beti zapalkuntzaren ardatzuri buruan izan da, egin bat 20. mendekoa da, eta 20. mendeen eredu horien izan, bat izan ditzake frankismoa, eta ez behar bada Frantziako estatuak egin zuena, ez? Han diktaduririk etzen, eta ez zuen ematen behar bada hain evidentea hizkuntzaren zapalkuntza, ez? Baina zegin zuten Euskarari arnasak endu zuten, ito, eta Euskarare oso berak etorri da. Baina ez behar bada horako astindu eman ezain modu zakarrean frankismoak egin zuen ezela. Disimulatuko, baina arnasak endu Euskarari, eta emaitza, esateko eredu batekin obestaken, biztakoa da, ez? Bi aukerak badaude, eta biak erabili ditezke, eta gure zoritxarrerako biak ere oso eraginkorra izan ditezke. Hau da, nik ez dut uste Euskararen zapalkuntza beti izan denik oso gauza konstientea, planifikatua eta zure estera bat ere gertatu da. Baina ere, bai izan duke, eta batez ere bi auzo estatu dazko honen. Bere lurraldeko populazioa eta nazioa eta kohesionatzeko eta uniformizatzeko asmo hori daukatenean, planteatu izan duela norbaitek, eseri eta esan, guk hemen badako helburu politiko bat, eta soziala eta linguistikoa, eta hori nola indezakegu. Eta horren, Euskara, kasuntan publikazioan, Euskara zapatzeko asmoa daukanak, abizkat behiratu dago ere zer itarteko zen. Eta badaude, eta bat baino gehiago, eta nik uste, segun zen momentutan, bat edo beste erabiltzea erabaki zutela.
Eta hori askotan gertatu da modu kaotiko eta berra da inkonstiente samarrean, baina beste askotan, nire bintzako bentzitu zenago, pentsatuta eta neurtuta ere bai, ezta. Eta hor daude, bitartikoa. Eta esan erotarekin, eskola esate batako erderaz izan da horrein dela gutxi arte, euskarazko irakaskuntza historikoki begiratuta, batzoko gaur gozeko kontua da, ezta. Hor bitarteko batzukoen estatuak antolatu zen, eta hor norbetek erabakizun hori erderaz izan zela. Frantses ezan, iparraldean eta gaztelania zen. Hori egintzunak berdin erabakizatzen euskaraz egizatea, ez zuen hori erabaki. Horretik esan dut, erabaki horiek konstienteak izan dut dira, hor planifikazio bat ere badago, idatzita dode gauzoiek, bere hori izan zituen ez horren. Hori inbertunak ze bitarteko zuzkan? Gutxienez, hemen dauden hauek ez. Eskola, edabideak, debekua, mekanismo ideologiko eta psikologikoak, errepresioa eta zigorra, bero administrazioa, sokoskoa, eliza, eta bar. Horietan denetan, kontatuta daude, deskribatuta daude, herritarrek esan dute, euskararen zapalkuntzazko egoera ez da. Eskolaz eta mekanismo ideologikoetaz gero zeutzara esango du, baina edabideen hori izan daiteke beste adibide bat ez. Hemen frankismoak zeintzun, euskarazko edabide batzuk itxi. Evidenta da, euskaraz diat berotuta daude, ezin duzu egin, eta egin zuten. Frantzian esate batako beste eredu bada, telebista, uste 1980 bat arte edo, estatuaren monopolio zen, telebista privaturik. Hor estatuak erabakitzen du. Telebista bakago, eta zeizkuntzatan izango da. Eta zuten dudan niri izan segurasi, frantzese zen, eta kitu. Hor ez dago beste hizkuntzarentzako espaziorik. Horren hizkuntza egin zapalkuntza hor ere, badago. Eta ez da gauza bat, naturalki kasualitatez edo inkostienteki gertatu dena. Telebista antolatzen duenak eta erabakitzen duenak zeizkuntzaten izan bargo, erabaki konstiente bat hartzen du, eta ondorioak zein izango diren ere badaki. Hori ere bazuten eskura, telebistaren kontuetzen helburu bakarretzen linguistiko izango jakina, baina linguistiko ere bada. Eta halaxe beste 1000 arlotan ez da, erabakiak hartzen dienean, erabaki konstienteak, eta hemen konspirazioetan pentsatu gabe ere, baina jende horrek bazegin ziren zuen eta ondorio linguistikoa zein izango ziren ere bai. Horren, zori txarretarri zare, zuten nolabaiteko menua euskararen zapalkuntza hori antolatzeko eta egiteko. Esan bezala, uste euskararen zapalkuntzazko egoera asko ere gertatu da berbada jendea oso konstiente izan gabe. Egin du gauza bat, horrek ondorio linguistiko bat daukat, ez da abartu hortazen. Baina hori ukatu gabe, uste planifikazioa, sistematizazioa eta hori guzti ere gertatu dira. Batez ere bi estatu, egon dira, helburu politiko eta zer batzu zituztenak, kulturalak eta linguistikoak, eta hori egin dute. Baita ere, negarruna egiten gustatuko litzaiake, askotan, eta guretzat erraza da esatea, Frantziako estatua, Espainikoa, eta zapaldu baituzte eta bai. Baina Euskal Herriko botereak ere, bai herrialdekoa eta botere lokalak ere askotan gauza bere egin du. Udalak izan dut die, edo batzar nagusiak, edo gure administrazio historiko sekulan ez da euskaraz aritu, eta hor ere barne kontraesanak ere badaude. Zapalkuntza ez da bakarrik kanpoko botereak egin zerbait, baizik eta barruko botereak ere neurri baten seguro noraino, baina egin duna ez da. Nire uste esan berreko da. Eskola. Eskola aukeratu dut zapalkuntzarako bitarteko egin artean, zurazki delako izan delako historikoki barbada eraginkorrena, masiboena eta unibertsalena eta sistematikoena ez. Eskolaren historia luzea da Euskal Herrian, uste esaten duten ez, erromatarren gara ere bazeuden eskolak, baina horrela jago ziren jautxo nagusi batzuen semeak, alabak izan baina zurazki semeak, eta horrek denbora askon ez du eragin hondirik izan. Baina 16-17 mendetik aurrera ja pixkanaka eskola gehiago sortzen hasi ziren, eta batez ere 19 mendetik aurrera ja eskola unibertsalizatu edo egin zen. Urrune hemen Moiano legea 1937koa dela uste dut, eta Frantzikoa 1941koa. Horiek ja agindu zuten eskolak unibertsalizan bartzula, eta txikia denek eskolara egin bartzutela. Dena getziren joan, eta denon badakigu bixet historia zin izan den, eta zerritan esate batako, guan diguna bat imaz zauen, zerreko lanetan laguntzen eta eskolan ez. Baina, hortik horreia hori idatuz joan zen, eskolatik gero eta jende gehiago pasa zen, eta momentu batetik aurrera, mundu guztiak handik desilatu behar. Eta eskola izan da, lehen esan dutena, atzo arte, erderaren lurraldea.
Atzo artesan ere, ikastolak sortu zilako indela ez asko, historikoki behiratuta, eta horretik indako guztia erdara izan da. Eskola izan da sistema bat, Euskaren zapalkuntzarako oso praktikoa, oso eraginkorra, oso masiboa, eta ondorio handi utzin da. Egia da, gari baten gertatzen zen, umeak eskolan erderazi inerazi, eskolatik atera orduko euskaraz, gaur askotan erderantziz pasatzen da. Horren eskola ez da beti izan, ez du beti lortu nahi zuena, alegia hizkuntza kentzea euskaldunari. Beste toki askotan bai. Toki askotan eskola izan da, hori herritarrak ere esan dute, bitartekoa, umea generazio berriak erderara eman dituena. Eta aldez horretik egin ezin ziren gauzak, eskolak egindako lanari esker, bai erderaz egiten hasi ziren. Aurrena, beranaldiok erdandu du, eta hortik horrela, esateatako meza, edo administrazioko gauzak, edo deklarazio hartza hori erderaz egin ziteke. Horren, eskolak ate asko egin zio erderari. Eskolakin lotuta, bizkata dugu okeratu nuen, ikur bat aldin badago erakusten duna, edo irudikatu dezakeen euskara zapalkuntzar, eraztuna da, pentsatu gehientxunak izango zuela honen berri. Sistema bat zen, eraztuna edo ezentzutiken txampon bat, edo makitxiki bat, edo beste ikur bat. Askotan pentsatu du, nik pentsatzen duen lehen, Euskal Herriko kontu bat zela, baina ez nonbait toki askotan erebitako teknika da, ez toki batzutan ere erregistratuta dago, eta horra sistema oso erraxa zen. Eraztuna ematen zitzaion, eskolan euskaraz egiten zunari. Horrek, ondoko haitzen baldin bat zuen euskaraz, ari pasatzen zuen eraztuna, ez horrek besteari, eta herri noten zen jendea, norentzungo euskaraz egiten, ari eraztuna pasatzeko. Horren, asteburua jartzen zenean, irakaslak alitzen zuen, eta eraztuna zeinik dauke, eta horri zigorra jartzen zion. Eta zigorra zen, repertorio handia zaban, belarriko garrantzu edo txarratzun gainen, edo eskolako guna harritzea, otorduri gabe, bostuen aldiz idatzi bosnarolaren askoen, edo horrelakin azuta jo, bipoi bat eman, edo denetik. Hori berezia gauza gogorra da, hori bizitu duenak bizipen desatxe egina da, eta horrek sortzen ditu asoziazio batzuk, ez da. Euskara, zama bat da, nire bizkar gainen doa egitena, gainetik kendu barreko zerbait, eta handukari pasatu barri dut ez, horren asoziazio hori txarra izan da. Hori baino okerrago behar bada, azkenen ikaskideen artean zelatan ibiltzen ziela, norentzungo euskaraz egiten, ari eraztuna pasatzeko, eta imaginatu horrek segiro sortzen du laguna dien batzun artean ez, baten batek esaten zuen, etxekusu batera nio etorri zitzaioela baten bat, etxekusu baten ere euskaraz egiten zuen, eta etxekusu baten ere eraztuna pasatzeko. Horren, okerrena berbada hori ez, euskararekin sortzen duen harreman efektibo nola esan hori ez, trabaitzen den zerbait da, zigorrak hartzen ditena, albaldin bada, gainetik kendu beharra dakat. Eta eraztuna bezala, bazoden beste sistema asko, batek Bilbon orkezpen egin ginen kontatzen zuen, bilutan jartzen zion zigorra, horren esaten zuen, nire kasun, erdera zinezkero, multa, ordaindu behar. Eta zen, ni etxetik agertzaleak ziren, euskaltzaleak, eta nire dirua zurkaten ere gurasoak, horren aritak esaten zen, tori dirua, ordaindu eta zur segi euskaraz. Hori berak, baina ez dut beste asko berriz, etxen diruik ez, eta halako kontzientzia ez dara, horren etxeaian, zer eta gainera, eskolan zigorra eta zehaizuna, eta etxeaian da handoble, gurasoak zen, gainera guk ordaindu beharra, eta horren pentsatu gume batentzako behin eta berri ez olako zatek sortuko dio. Eskolaren honik kasuntan mundu guztiak ez dut behar bizitu. Eta batzutan egiten duzu jendea niri buruan azalduta dago ze gizki pasatu zuten eskolan, eta ze bizipen gogorrak, ze hemen askotan bizipen azali gara, pertsonak pasatu duen zer. Eta beste batzuk berriz, trauma handiri, nik amari galditu nuen, justu hemen hori honez, eta zuek txikitan eskolan zela, eta ama 37 jaiotakoa da, eta begimestrekin egin zuzen eskolan, eta esan begimestrekin euskeraz, eta gero eskola nazionalean, erderaz, baina berak ez dauka alako bizipenik esateko edo joni nuten, edo zigortu, edo bere bizipena, ez da alde hortatik ez dauka hori, gogoan. Gero, Benito Bertxundik esan dakoa, egin zuten elkarrezeta bat, eta liburu bat, Paco Aristik eta Mikel Marquez. Plazer bat izan dugu.
Hori da. Eta hor, hau da, biharra iztuet eta zuik irakorri, Benito Perak kontatzen duena, garai beretsuan, nire amagari pixin gazteagoa da, baina garai beretsukoa. Bere bizitza oso ezberdina izan zen, eskolan da horra esaten du ez. Zuk badak izondik euskara zitiratik regularekin jotako zenbat hosti hartu ditu den esku ospendu egiten. Eta zenbat aldiz egon ezen liburu mordo bakoitzean jarri eta esaltzen duta, minez, etxerarik horretik. Nik ikusi dut espainolez, ia hitzik etzekien gure batin, euskara zitzitatik. Nola sartu zen apitzat duan maixoak, zulo galata itzean. Horron esan dut, garai beretsuan, edatoki berean, oso bizipen ezberdinak ere, eta hori Euskal Herri osoan ere ikusten da, argala azpeitar batek esango dizu ze gaizki pasazun, eta ondokoa, nik ez daukat olako, pertsona bakoitzak ere dauka bere biografia, eta baina jende asko kontatu du, eskolako bizipen hori ze gogorra izan zen berezak, eta jende asko kontatu du eskolatik pasa ondoren hizkuntza abandonatu dintzula. Hortik ikasizun ardera, hortik horreia, euskara makitu. Eta, beste sistemetako bat, euskararen zapalkuntzarako beste bitarteko bat, izan ditzake, haren jarri duen mekanismo psikologikoak edo ideologikoak. Hori ere, ez da behar da inbistakoa, ez da fisikoa, ez da inorri jotzea reglarekin euskara ziteatik, baina, nik uste honen ondorio ere oso gogorra izan dela. Eta hemen jarri dut, bi irudi aspaldikoak ilustratzeko, hau ere konstante historiko bat izan dela, ez dela aspaldiko kontu bat, aspalditik datorrena. Baiteko xirimiria, batzutan zaparra da, euskaldunak aguantatu behar izan duena, eta zer da hemen kontua diskursoa da, ez? Piskat beti kolokatu duena gaztelan eta frantsesan nengoian, eta euskara hor behian, hori izaltuko duzu. Euskara baserritarren hizkuntza, atzerapena, herrikoa, ez du duztako balio, herriko zubitik pasataia zoazin jure euskarakin, matraka hori, denboran guztatuena. Tardala berriz, bai frantsesa bai gaztelania, modernoa, kultura, hiria, aurrerapena, sozialki jotzea, hori guztia, baserria ez dena. Hori izan da etengabeko goz bat. Gaur, bihar, eta etzi, eta benga, eta horrek azkenean, euskaldun askok hori barneratu du. Denek ez, jende askok horri oso modu harinean aurre egin dio eta bereakin horre, baina jende askok hori nozituen duren, bere hizkuntzarekiko relazioa aldatu da eta utzi ere egin du, ezta. Hori ere barneratu du euskaldunak, eta nik uste horren ondorioa gaur egun oraindik ere jasaten ari garela. Nik esan nuke gaur egun hizkuntzarekiko daukagun posizioa neurri batean motxilan dakarkigun karga horren araberakoa dela. Alegia, gure aurreko belaunaldiek eta hori oso barneratu izan duen, hizkuntzakin batera hizkuntzarekiko ideologian transmititzen da, eta nik uste euskaldunok badakagula karga hori ez, nahiz eta gaur egun esan ofiziala da, eta gutako inork ez du esango euskara gutxiago denik, gero nik uste barruan badaukagola nolaiteko estatus badaukago denik espainolak eta frantsesak, eta beste bat euskara. Eta nik uste hizkuntz kontzientzia ere horren arabera askotan konplejo asko dauzkagu, inora joteko eta gure hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko, eta zatu ez du nik euskaraz hartu nahi dut, koste egiten askotan. Ez berra da euskaltzaren militanteari, baina beste egin da askori bai. Eta nik uste hori dela besteak beste, ez bakarrik horregatik. Baina horretik dakarrikun zama guzti horregatik, motxilan daukagu hori guztia, horrendik gainetik ezin kenduz, eta nik uste horrek egiten digula. Eta hori askotan, presio hori egin da edabilitatik, irekaskuntzatik, botere publikotatik, etorri da ez goitik olako zea bat, diskurso bat, euskara ez dut balio, Quevedok eta konpainiak esaten zuten, Perutxo, Bizkain, ez dakiz zer, hor bat zegoen zera bat, Unamunok ere esan zituen bereak, ez dakit euskarekiko izan zuen harreman atazkatxu horren ondorioz ez dakiz zergatik, Unamunok jarri dut, izan delako iso intelektuale ilustrea, oso prestigio handikoa, eta sekulako aukera esan zituen nago. Hori ere, zangoa da, hortik goitik etorri da, baino, gero badago zeharri bat eta da, Aldeano, Arlote, Paixan, Kasero, hori guzti ere entzun du euskaldunak, baina hori jatzio ministroak esaten, edo guardia zibilak hori esaten ditzen bere pareko edozeinak. Osa, kalera joan, Iruñeko kalen edo Donostien, euskera, hableiz como las vacas, edo Hablan Cristiano, edo Kasero, hori pertsona arruntak esan dio euskaldunari. Eta batzutan euskaldunak berak, euskaldun elebidunak, igual ere bakarrari ez. Ere bakarrak ere zurazki pasatu du horren trantze. Hori ere gertatu da. Eta horrek ondori utzi du, zeren ere liburuan eta lekukotasunetan, jende asko izan da. Dejamos de la euskera, porque se nos reían, no sé qué, eta
hori jende asko esan, horren, dagoz bat behar da ezain fisikoa, baina ondorio nire ustez sakona utzi duna. Euskararen zapalkuntzaren historia guztien kontatzea ongi dago, behar bada ikuspegi akademiko batetik, orain badakigu, edo idatzita dago, baina ez da hori kontua. Gu bintzak kontatu nahi izan dugu, garrantzitsua delako ondorio batzuk izan ditulako. Hau gertatu da, ez da Euskarari gertatu zaio gauz bakarra, baina hau ere gertatu zaio. Eta honek ondorio batzuk utzi ditu, eta horrekin erakutsi nahi ginen pixkat, Euskararen katea, demoran zehar iraundun kate hori, toki askotan hori honez, hori honetik herri euskalduna da, beste herri batzuk ez euskalduna. Katea hautsi zelako. Hautsi zen bakarrik zapalkuntzatik? Ez, zapalkuntzak hostela onduzun, bai. Eta hor behar badak onduzun noraino. Imaginatu ezakeguz Euskal zapalkuntzarik gertatu ez balitz beste Euskal Herrian linguistikoekin nola egon zen? Ez zen izango behar bada Euskal Herri osa euskalduna, baina ez zen izango gorko egora, seguru. Horren badazko faktore batzuk, eta zapalkuntzarena horietako bada, baina garrantzitsua da. Eta Euskal zapalkuntzaren faktore horrek ekarri du beste faktore batzuk, Euskararen aldekoak izan zitezkenak, kontrakoak izatea. Zezen dut horrekin, eskola bera, Euskararen zapalkuntzaren ikuspegi bat egon ez balitz, erabakizuena erderaz izan barru. Hori ez baleo, garai baten, erabakitzen altzuten ezu. Eskola euskaraz izan da, torun beste gara baten emo gineke. Baina, zapalkuntzaren ardatza horra onda, eskola bera, faktore neutro bat berez izan ditekena, kontrako izan da. Eta hola, eskola bezala, beste batzuk ere bai, ondorio hori da, gure mapa ezatzen dugu Euskararen galera, Lurraldea galdu zuen da, iztuna galdu zen gara, eta gaur Javier egin ere esan du ez, hori da kontua. Gaur gauden bezala, besteak bestetan neurri baten, hau gertatu delako, eta horregatik iruditzen zaigu kontatu garrana ez, eta hoxi gertatu da askotan, euskalduna isildu dela. Eta isildu da, batzutan isildu da eta ja ez du euskaraz egin, eta beste batzutan, erabaki horrekin batera, etorri da beste erabakia eta esatea nik gaizki pasatu euskararekin, euskara ez du balio, nire onduko ere ez dit erakutsiko. Horren transmisioaren eten bat, gaur egun baten duena ja konpondu dela, ez ere egoaldean, baina urte askoan horreten ondi bat egon da. Eta gutako edo zeinek ezagutzen duia, zeur eski ezagitzen bai jende, kontatu ezakena nik ezakit euskaraz, baina nire amak ezakin nire aitak, nire aitonak, nire amonak, haiek bai nik ez zutik hasi hor etena gertatu da. Eta horietako batzuk euskarara egarri ditugu berriz, etorri dira, eta beste asko erdaran ditu dira, horietako asko. Horren laburrean, zapalkuntza konstante historiko bat dela, formatan moldea askotan gertatu da, ondorio zehatzak praktikoak eta garrantzitsua ditu, ez da, abstraktuat ez ez, euskarari ez, euskaldunei gertatu zegoen, zerbait, gure izenekin. Gaurko egura bertzeko ere ezinbesteko gakoa da, alegia inoiz, hasten bagara hitz egiten herri honetan da gure hizkuntza honekin zein behar duen, ez jago orokorrean eta modu politiko baten da, gauza askotaz hitz egin beharko da. Baina izin beharko da ere, zergatik gauden egorentan eta nondik gato zen. Azterketa politiko hori inoiz egiten baldin bada, hizkuntzari bertatik heltzen baldin bazaio, hori ere, gauko hori gintzat, behin gari bako. Gure karpena izatu bidea esateko izue. Hola gaude, aurrera begira zer behar. Ze politika behar dugu honek. Hola gaude, beste, honegatik guztiagatik ez. Bide bisatatu da. Eta hori da, ez hori nena bere eskuratu, baina ez harik eta nostalgiko bat egiteko edo ez izan du dien eta epaiketatik barrio ez da hori beste kontu. Egia esatea ez gu gure hizkuntza etorkizun oroko nahi dugu eta etorkizun hori eraikitzeko, politika batzuk eta neurri batzuk behar die, eta hori proiektatzeko ere, jakin behar dugu izan nondik gatu zen. Hola gaude, hortik gatu zelako, eta gero eragitzeko nora gauzen. Eta hori da liburuaren ardatza musia, eta gero bestea da bizkat euskal gintza, eta bizkat nola sortu zen, frankismo garaia segurazki, atxira hau da guztien zutena, hitzo zuten euskera, astin eman zuten, baina kultura mailako zera bat, arnasa justu olako zertan dutziko zuten hartzen. Baina gero, egoera horren, zorionez, egon zen olako mugimendu bat, behar bada larritasuna berak eragindakoa ez, nik uste hemen kontua izan zena, frankismo gara mugitzen hasi zen jende hura, nire uste zen, pensatzen jarri zen da esan zuen behitu, edo zerbaiten mugitzen du, edo ez dela hau badoa. Nik uste tragedia sensazio hori bazutela.
Eta gara pizkunde garaikoak ere bai, Arturo Kampionek eta horiek ez, esan zuten hemen, hau hizkuntza hau guk ikusi behar dugu galtzen. Eta hori egia da, frankismo garaian bertan, bainera batzutan, egin biztan desagertu dela hizkuntza. Hain uste, sensazio horrek, hain evidentea ez, eta uste, hau badoa, hizkuntza guk ikusiko du desagertzen. Mugitu zula, hasi duzula aietea, erreakzio bat etorri zen, eta oso historia ez du horrein kontatuko da beretxe izan zen. Liburuan badago horren norbaiteko sintesia, ardatzazutan ez, erabideak, kulturgintza, Euskara Batua bera, irakaskuntza ez ikastolak, Euskalduntza faltatzea, Udako Euskal Unibertsitatea. Saiatu gara horren sintesi bat egiten, eta gizarte erakunde sorren ere bai, lehiziko Euskara, Zerkabe, Osaioa, Topagunea, hori guztian bai, deskilatzen ez da modu gaurren izan, batez ere, izan kontestu hortan kokatzeko, esateko abitu da. Hemen zaparkontezko egora gordin batean ondan, eta jende batek urratxatu du, mugitzen hasi da. Hasi da oso modu soltean edo pertsonaren gazi, baina gero pixkanaka ehunduz, egituratuz, gorpuztuz, modu intuitibotik, gero estrategiera pasa da, eta horrek ekarri du, gaur ezagutzen dugun euskalgintza hori, eta izan kronika horren ero aiatzen da. Euskalgintza egokitu da gara historikoetara, ustez bintzat, eta Zurazioaren momentu honetan ere gauzera egitatokatzen zaio. Utxinez ongi da horiak eta horrekariak zein diren. Eta hori da nire partea. Noin nahi gozue zerbait esan, edo galdetu, edo liburazioa nahi duzuen alda.